berriro eskatzeko monumentu hau, eraikin hau, bota behar dugula, eta hori mantentzea da egunero irain bat biktimentzat bere familientzat. Ez dugu onartzen hori mantentzea, naiz eta makillatu edo beste aurpegi bat ematea. Hori badakigu ez dela posible eta beti izango dela monumento de Navarra a sus muertos en la cruzada, eta guk esaten dugun moduan el monumento a los caídos. Oraindik dago aukera, eta ez dago bukatu prozesua, eta gainean daukagu errekurso bat jarrita Nafarroko administratibo epaiketa, eta hurrengo astean beste errekurso bat jarriko dugu hori gelditzeko.